Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean eta ongi etorriak Xaloa Telebistara, egun ez egun Irun herriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 9 dugu, ostirala, eta lehenengo elkarrezketan Euskaraz Blai udalekuetakoak etorriko zaizkegu bisitan, izan ere izen ematea irekita daukate udako txanda desberdinetarako. Horretaz hitz egitera Julen Egaña etorriko zaigu udaleku hauetako zuzendaria. Eta ondoren zinema kontuak izanen ditugu Arantza Ibarra gure kolaboratzailearekin. Hori baino lehenago egunera egiten dugun moduan Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko unak utzizkigun titularrak. Ba, honako albiste hauek utzizkigu gaurko ortziralak. LGTBI-ren berdintasunerako legea onartu du Foru Parlamentuak, geroa bairen EH Bilduren, Alduguren, Ezkerraren eta PSNren babesarekin UPN abstenitu eginda eta PPek aurka bozkatu du. Abiadura handiko trenaren inguruan Nafarroak Madrilekin izan dezaken hitzarmenaren inguruan bilera egingo dute gaur gobernua sostengatzen duten lau alderdiek adostasun bat bilatze aldera. Eta osasungintzan albiste honak Nafarroan organo emaleek 25% egin dute gora. Bertzalde Katalena Foiskoa, Nafarroako azken erregina, gogoratuko dute Navarralde Fundazioak antolatzen duen Noaingo Martxaren 26. edizioan. Ekimen hau edo ekitaldi hau ekainaren 18. izanen da. Eta aurrera eginez albisteekin komunikazioaren esparruan dagoen utxunari aurre egiteko asmoz, telebista berri bat hasiko da, Blai Gazteon Telebista. Lau saio izango ditu, fikzioa, mai ingurua, late night delakoa eta bideoklipak. Udazkenan da astekoa telebista hau. Eta duguna dantza taldearen lehen ikuskizuna duguna 1941, 1943 Iruñeko dantzarien genesia izeneko erakusketa batean dago ikusgai Kondestableren jauregian. Eta kultura kontuekin jarraituko dugu aurrera, Jaso Ikastolako DBHko ikasle talde batek Han Hemenka musikala aurkeztu du. Ikuskizuna datorren aste artean eskainiko dute Baluarten. Eta The Hall ikuskizunaren edizio berri bat etorriko da Iruñeko Gaiarre antzokira, gainera bertsio berezi batekin etorriko dira Nafarroako hiriburua. Eta albisteekin bukatzeko, dena prest dute Arrotxapeako festetarako gaur hasi eta igandera arte kontzertuak, aldereteak, erraldoiak eta giro ezin hobea izanen da. Eskerrik asko Aitziber Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Lehenik eta behin diarioen abarra, hauxe dio lerroburu nagusiak, hezkuntzak 2.762 interino zerrendatik kanpo utzi ditu urrengo ikasturteko kontratazioetan. Formazio pedagogikoa eta didaktikoa aurkeztu ez dutenak kanpo geratu dira. Gaurko argazkiko protagonista atzoko ekaitza dugu, ekaitza biziak Nafarroan, Tafaian 20 minututan 37 litro jaso ziren metro karratuko, eta aipatzen dute ibai bihurtu zirela Tafaiako kaleak atzo gauean. Hortxe argazki bat ikusi dezakegu Tafaiakoa atzo arratsaldekoa. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Auzitegi Konstituzionalak 2012ko Montororen amnistia fiskala baliogabetu du. Eta bukatzeko alde oso gutxirekin irabazi ditu hauteskundeak Teresa Mayek Britania Handian. Aurrera egin dezagun diario notizia segunkariarekin. Lerroburu nagusian hauxe dugu, Auzitegi Konstituzionalak 2012ko amnistia fiskala indargabetu du eta Montororen ministro jarraipena jasanezin egiten du erabaki honek. Onuradunen artean, Bárcenas, Rato eta Granados ditugu, eta honekin batera PSOE eta Podemosek Ogasun ministroaren dimisioa eskatu dute. Argazkiko protagonista gaurkoan Nafarroko ekaitza handia baita ere, ekaitza Erriberan, Erdialdean eta Lizarran. 10 minututan Tafaia urez bete egin zen eta hortxe dugu argazkia atzoko ekaitzarena.
Beste albiste bat ere badaukagu argazki batez lagunduta, Nafarroak aniztasun sexuala lege baten bidez babestuko du UPN eta PP-ren babesi gabe. Eta hortxe ikusi ditzakegu parlamentuan postpozik gerrada batean. Eta bukatzeko Nafarroako 6.000 alargunek urriko 108ko igoera izanen dute. Eta gara egunkariari dagokionez, Lerroburu nagusian Iparragirre berriz ere kartzelara bidali dute familiaren usteak betez. Eztabaida izan zen senatuan, Iñarritu senataria eta presondegietako zuzendariaren artean. Gaurko argazkiko protagonistak protesta egiten ari diren batzuk ditugu, zerga sistema justuago baten aldarria kalean da, eta honekin batera aipatzen dute 2012ko amnistia fiskala baliogabetu duela konstituzionalak. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, FBI-ko zuzendari ohiak esan du Donald Trump gezurretan dabilela, eta bukatzeko gehiengo absoluturik gabe irabazi ditu hauteskundeak MEIK. Joan gaitezen berria egunkariarekin, Lerroburu nagusian hauxe dugu, ospitalean senda agiria eman eta berriz, espetxeratu dute Iparragirre familiak, jakinarazi du Ibon Iparragirre, Gregorio Marañon erietxetik berriro Alkalamekora eraman dutela. Bizitza arriskuan duela ohartarazi dute, haren egoera aztertu duten medikuek. Bestalde gaurkoan, Aleida Gebara medikuari elkarrizketa egiten diote, erdialdeko argazkikoa dugu, hauxe diote bera adierazpenek nola izango zarete solidario besteekin, zuen artean ez bazarete. Eta bukatzeko beko aldean, Grisa ez beste guztia, Angel Lertxundi idazlearen argazkia dugu, hizketa eta idazketa Grisa kritikatu eta hizkuntzaren bizipoza goratu du Angel Lertxundik egin dioten omenaldian. Bukatzeko joan gaitezen egunero bezala Euskal Herri Irratiko agerkarira, hiru albiste nabarmentzekoak, batetik doluaren prozesua lantzeko gero eta behar gehiago dagoela azpimarratzen dute, bestalde Txantrea toki izenaren dekalogoa, hortxe ikusi dezakegu Txantrearrek egindako kontu bat, eta bukatzeko Nafarroan 31 gorroto delitu izan dira. Ekainak 9 dugu gaurkoan ostirale, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala, kultura kontuak, dantza kontuak zehazki duguna dantza taldeak sortu eta 1951ko ekainean estreinatu zen lehen ikuskizunari buruzko erakusketa abian jarri du Kondestable jauregian. Emanaldien jatorrizko oialak, argazkiak, jantziak edo agertokiak ikusgai daude. 1951 eta 1953 urteen artean 22 saio eman zituzten Euskal Herrian. Kontu gehiago Iruña aldean, udakoak zehazki Arantzadi eta Sanduzelaiko udal igerilekuetako bonuak erosteko epea irekita duzue, ekainaren 15 eta 23 irekiko dituzte igerilekuak. Eta bestalde, Lezkairuko igogailua datorren asteko bukaeran irekiko dute berriz ere. Gaur inauguratuko da Galaxia lorategia, bertan UNESCO eta Planetarioko Nazioarteko Elkarteko kideek zuhaixkak landatuko dituzte eta udal eta gobernuko ordezkariak izanen dira. Iruñeko udala gazte ekintzaileen artean 50.000 euro banatuko ditu proiektu desberdinak garatzeko eta aurrera eramateko. Eta Guatxismo obra arratsaldeko 7 izanen duzue gaur Gaztediaren etxean. Alde zarreko eta zabalguneko eremu batzuetan aldamioa kendu beharko dira ekainaren 30-etik uztailaren 1 arte Sanferminen arira. Joan gaitezen Atarrabia aldera ostiralero egiten dugun moduan, Atarrabiako udalak administrari lanpostu baterako hautaketa frogak argitaratu egin ditu. Eta 4 hilabetetik 2 urtera bitarteko aurrak 2017-2018 ikasturterako onartuen behin-behineko zerrendak argitaratu egin dira. Kontu gehiago Atarrabia aldean, Atarrabiako jaiak 2017 karteleiak eta lanak aurkezteko epea abuztuaren 1-18 izanen duzue.
Bestalde, autodefentsa feminista eta hierrari dagokionez, 14 urtetik gorako edozein emakumeek izena ematen aldu, doako tailerretan ekainaren batetik 14ra bitartean Gaztelekuan izanen dira tailerrak ekainaren 16an. Eta hiri udalekuen inskribazioak egiteko epea luzatzen da eta astebeteko txanda berri euskaraz izanen da uztailan. Eskaerak egiteko epea maiatzaren 12tik ekainaren 16ra 012 telefonoan. Atarrabiarekin aurrera eginez, gazteri arloko aktibitateak antolatu dituzte 2017ko uda honetarako, izen emateak ekainaren batetik 20ra Gaztelekuan. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera, Zizur Nagusiko karteleiaketan parte hartzeko epea ekainaren 23tik 30ra izanen duzue. Eta Zizur Nagusiarekin amaitzeko Pakitansa aurre eskolari dagokionez, behin-behineko zerrenden argitaratzea gaur bertan izanen da, erreklamazioak aurkezteko ekainaren 9tik 13ra izanen duzue data, eta bukatzeko behin-betiko zerrenden argitaratzea ekainaren 19an izango da. Elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin udaleku kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako Euskaraz Blai udalekuetako zuzendariarekin izanen gara, Julen Egainarekin. Eta bigarren elkarrizketari dagokionez, gaurkoan ostirala izan da, Arantza Ibarra kolaboratzailea izanen dugu zinema kontuekin.